Hirugarren saiakeran egin dute azkenean Euskal Eskola Publikoaren jaia, azken 2 urteetan ezin izan baitute ospatu, osasun larrialdia dela medio. Arabako Berriosan eginda lehen aldiz jaialdia, Bastidan eta milaka lagun elkartu dira, neguraldia lagun. Jaialdia larun batean hasi zen, arratsaldean umentzako tailerrak egin zituzten, baita herriaz eta inguruneaz gehiago jakiteko bisita gidatuak ere. Atzo berriz 5 gune egon ziren, herrian sakabanatutan, eta denetariko ekitaldiak izan ziren. Haietan irekiera ekitaldian hitz egin zuten Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak, Arkaitz Aburto Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteko presidenteak eta Ramiro González Arabako aldun nagusiak. Bildarratzek Bastidako ikastetxe publikoaren lan eredugarria nabarmendu zuen azpimarratuta, etorkizuna eraikitzeko ezinbestekoa izango dela ezberdinen arteko elkarlana. Aburtok berriz eskola publiko guztien lanak goraipatu zuen hezkuntza kalitatea maila gorenean jartzen dutelako. Dena den, gobernantza eredu berri bat behar dela defendatu zuen, deszentralizatua eta parte hartzailea kohesioa bilatzen duena. Azkenik Gonzálezek Euskal Eskola Publikoa Arabako Errioxan euskara errotzeko egiten ari den lanak goraipatu zuen. Arratsaldeon guztioi, festa egitea zain aldarrikapenerako ere baliatu zen eguna, izan ere Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteak azpimarratu nahi izan zuen ikasleei kalitatezko hezkuntza eskaintzeko beharrezkoa dela baliabide ugari izatea. Gainera nabarmendu zuen hezkuntza sare publiko indartsu bat euskara indartzeko tresna oso garrantzitsua dela. Eskola publikoak gobernantza eredu berri bat behar du, deszentralizatua eta parte hartzailea. Gizarte kohesioa bilatzen duten eta elkarrekin aritzen diren eskola publikoen sarea osatuko duena. Eta berau lortzeko, eskola publikoa lehenetsiko duten politikak eskatzen dizkizuegu gaur gurekin hemen bildu zareten agintari eta politikariei. Inbertsioak behar ditugu Euskal Eskola Publikoan. Familia eta ikasleei kalitatezko hezkuntza eskainiko dienak. Publikoa da bidea. Gaizolatuta berriz eta lerroburuekin jarraiki beste kontu bati helduko diogurain, izan ere emakume bati sexu eraso bat egin zioten larun bat gauean Beasainen Loinaz jaien azken aurreko egunean udalak eman du gertatutakoaren berri eta igande eguerdian alderdi guztiek adostu duten ohar bat argitaratu du. Han dioenez, eraso baten aurrean daude, oraintxe zer gertatu den argitzea ertzaintza eta mediku zerbitzuen eskuetan dago eta ikerketak aurrera jarraitzen du. Horregatik, testuinguru horren barruan udalak bere laguntza osoa eskaintzen die biktimari eta bere familiari. Horretaz gain, jaien atarian sexu erasoen aurka egindako adierazpen bateratua berretsi dute. Neskak ertzaintzaren aurrean salaketa jarri aurretik argitaratu zuten agiria, gaur goizean ordea baieztatu du ertzaintzak salaketa jarria dela. Bestaldetik Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak jakinarazi duenez, Lakuako gobernua justizia errestauratiboa indartuko duen estrategia bat prestatzen ari da. Helburua da bere hitzetan gatazkak konpontzeko kultura berri bat sortzea, biktimen leheneratze integralean arreta jarriko duena. Estrategia horren bidez, gatazkak konpontzeko kultura berri bat sortzen lagundu nahi dugu. Kultura berri bat pertsonei eta gizartei beren harremanetan egindako kaltea konpontzeko eta sendatzeko. Biktimen leheneratze integralean arreta jarriko duen kultura, biktimarioa eraldatzen lagunduko duena, baita komunitatearen parte hartzea eta inplikazioa bultzatuko duena ere. Kultura berri bat, bizikidetza eta bakea sustraitzeko eta sustatzeko. Nazioartera jauzi eginda ordea Ukrainako gerraren ondorioei erreparatuko diogurain, izan ere azken astean Errusiak gasa moztu dio Shell Energy enpresa banatzaile alemaniarrari errubloetan ordaintzeko aginduaz betetzeagatik. Erabaki honen ondotik etorri da Alemaniako barne ministroak eginiko gomendioa. Aste batzuetarako elikagaiak biltzea esaterako itzialdi baten aukeraren aurrean. Aurreko astean eman zuten aholkua eta Neira Zabal kazetariak heldu dio gaiari gurean. Ohartarazpena ez da gauza berri bat hemen Alemanian, kontuan izan behar da zerbitzu zibilak duela hainbat gomendio ateratzen dituela hondamendi edo katastrofeen aurrean nola jokatu jakiteko. Zerbitzu zibilak atera zuen ohartarazpen hau duela hilabete, beharrezko gauzak, azukrea, ura, kafea, kontserbak horiek dira eskatzen dituztenak. Baina ez dago zuzenean erlazionatuta hornikuntza krisi honekin. Eta beraz ez da, iragarpen katastrofista bat izango balitz bezala jaso hemen Alemaniako
gizartean ez delako besteak beste gauza berri bat, baina egia da, uda hasten den heinean eta kontuan eukin da udazkena atarian daukagula, ardura poliki-poliki zabaltzen ari dela. Baliteke gaur arratsaldean amaitzea Boris Johnson erresuma batuko lehen ministro gisa egiten ari den ibilbidea, hura kanporatzea nahi duten haren alderdikideek sinadurak bildu dituzte, eta gaur bozkatuko dute Johnsonen aurkako barneko zentsura mozioa, eskandalu ibili da lehen ministro azken hilabeteotan, eta haren alderdian gero eta handiagoa da ezinegona, gutxienez 54 legebiltzarkidek gutun bidez eskatzea behar zen bozketa egiteko 15% legean. Kopuru hori lortu dela adierazi du gaur Gahan Brandi legebiltzarkideak, beraz alderdiaren barneko arauen arabera gaur bertan egingo dute bozketa Euskal Herrian arratsaldeko 7 eta 9 artean direnean. Zentsura mozioa gainditzeko 180 legebiltzarkideren sostengua beharko du Johnsonek, hau da erdiarena gehi batena. Apirilaren 21 erresuma batuko komunen ganberak Boris Johnson ikertzea onartu zuen bere bulegoko festen auzian gezurra esan ote zuen argitzeko. Alderdi laboristak aurkeztu zuen Johnson ikertzeko mozioa eta kontserbadoreek gehien gozoa duten arren, batere oztoporik gabe egin zuen aurrera Johnsonen alderdiko diputatuak ere ez baitziren kontra agertu. Horrek argi utzi zuen Johnsonek bere alderdian bertan zuen konfiantza krisia. Eta gurera bueltan Joseba Sarrionandia Euskaltzain dira itzuli zen pasaden ostiralean, akademiak Euskaltzain urgazle izendatu zuenetik 30 urte igaro direnean Andres Urrutia Euskaltzain buruak eman zion diploma, aurten berriz Mien Agurmeabe idazlean izendatu dute Euskaltzain eta Euskarak garaiotan dituen erronkez aritu da gurean gaur magazinean, entzun. Ikusten dut, geu garela, euskerari arnasa eman behar diogonak erabileraren bitartez. Ze egoeratan ikusten dut ni gaur egun euskara, alde batetik ikusten dut sormen mailan oso egoera osasungarrian dagoela, sorkuntza aldetik, bai literaturan, bai musikan eta bai beste esparru batzuetan zabal eta naro eta indartzu dabilelako, baina gero gizarte mailan euskal komunitatea ez den horren partetik ikusten dut oso egoera zaurgarrian dagoela, egoera zaurgarrian. Kiroletara Salto Ibarrek aurtengo Zagurre Sandiolen mailan jokatzeko ametsari armagineko sok gertu izan dute lehen maila, baina lehenik Alkorkonen eta atzo Ipuruan utzi egin du taldeak, dena aldez dutenean errematatzea. Falta gaizka gaitan Oibar taldeko entrenatzailea. Momentu zailak azkenean lan asko, lan handia indegu 11 hilabetetan, eta, azkenean ez dugu suerterik euki, onaino ailegatu gara, eta, burua goian euki behar dugu, egindakoagatik, baina bai, pena ez dugu moraldian 80 puntu aterata, eta nire ustez 2 partidu on egin ondoren playoffean, kanpoan gelditzen gara, eta gogorragoa batez ere, hori, talde ikusten dozunean borrokan eta ondo, baina kirola horrela da, orain deskantzatuta datorren urtean bueltatuko gara topera berriro. Eta lerroburuekin bukatzeko lehenengo aukera baliatu du Baionak, Abionek 2 aukera zituen topa malaura bueltatzeko, lehenak atzo Montpellierren Monde Masaen aurka, eta bestela datorren astean Perpina topa malau ligako azken aurreko sailkatua menderatu beharko zukeen. Baiona ordea maila goreneko taldea daia da, Monde Masani 20 eta 49 irabazitan. Begira nola ospatu duten Bart garaipena. Attention, les champions de France, demi-bagnole au premier nœud, l'Aviron Bayonnais. Gauzak horrela direla iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea. Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatu dute Bastian 2 urtez atzeratu ostean, jaia eta aldarrikapena uztartu dituzte bertan elkartu diren milaka lagunek. Han izan zen ere 11ko Gasteizko lan taldea, beraz ekarritzaun gogoratzeko irudiak. Nik ez dakit oinik handitan zela
izan, baina ikusiko nuke guztautik, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Eskola publikoak gobernantza eredu berri bat behar du, deszentralizatua eta parte hartzailea. Gizarte kohesioa bilatzen duten eta elkarrekin aritzen diren eskola publikoen sarea osatuko duena. Hezkuntzarekin etorkizuna jokoan degulako eta denon arteko esfortzuak, denon arteko mezuak, denon artean dauzkagun iritziak elkarrekin landu ezkero, horrek bultzatuko du gure etorkizuna. Zer egingo duzu, zertara etorri zarete? Ondo pasatzera. Batez ere umetxoentzako jaia da, eta lehenik eta behin hemen pirritx eta porrotx ikusiko ditugu. Egon gara jolasten diana batekin hor, eta joku asko gehiago. Normalean jaia guztietara joaten gara, baina aurten, berezia da, 2 urte egon gara itxaroten jaia ospatzeko. Esan, erein eta erein egiten ari da. Errioxar Araban, eskola guztietan, baita Bastidan ere, baina hazi hori zabaldu behar da. Eskolatik haratago, kalean, aizian, hezkuntza formalean eta ez formalean, eremu guztietan behar ditugu. Gabiak eta txokoak euskeraz egin dezagun, beraz, asko dugu egiteko. Egan asko eta horretarako behar dira, bitartekoak. Baina ikusiko nuke guztautik, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Laura Perez Bastidako alkaterekin ere izan zen Amekako lantaldea, udalerrian euskarak nolako lekua duen azaldu zigun berak atzo, eta gehitu Bastidarentzat ez ezik eskualde osoarentzat ere ohora izan dela Euskal Eskola Publikoaren jaia bertan jasotzea. Egunon, Laura Perez Borinaga, Bastidako alkatea, zer moduz? Nola aurre ikusten duzu eguna? Egun unkagarria da, ez da? Orain dela 3 urte errenterian jaia antolatzeko lekukoa jaso genuela, eta, azkenean egun honetaz ospatzeko eta gozatzeko, aldugu, eta prest gaude. Orduan baina, ondo. 3 urte espero bar izan dituzue, pandemia tartea, nola izan da antolakuntza, kostatu izan da, edo nola ibili zarete? Hemen, familientzat, irakasleentzat, ikasleentzat, bereziki gokorrak izan diren 2 urteetan. Orduan, hau lehenengo festa da pandemiaren ondoren, pandemiaren ondoren lehenengo festa da, edo lehenengo jaia, eta, oso pozik gaude, eta, nik oso pozik nago. Eta herriarentzat, Bastidarentzat, zer suposatzen du horrelako festa bat, ekitaldi bat antolatzea? Ohore bat da, ez Bastidarentzat bakarrik, edo, obaita Arabako Errioxarentzat ere bai, ez? Ohore bat da, Euskal Eskola Publikoaren jaia antolatzea. Orduan, eta, herriarentzat ere ohore eta oportunitatea ere bai izatea. Azitik gora da leloa, azitik gora Arabako Errioxako ikastetxe publikoak bultzatzea, eskualde oso mugan Errioxarekin, orduan nolakoa da, nola ikusten duzu egoera pixkate ikastetxeetan?
es un impulso, ez da? Euskararen, euskararen alde gaude, eta, udaletxetik edo udaletik, udaletik euskararen alde gaude, orduan, gauza oso ona izatea pentsatzen dugu hau, festa hau gure herriarentzat. Imaginatzen dut erronka, desafio bat izango dela, hau prestatzea? Bai, prestatzea eta deno antolatzea, desafio bat da, eske jende pillo bat daude, hemen bastidan, asteburu honetan, orduan, desafio handia da. Disfrutatzeko eguna baita, eguraldi hona atera da, orduan, imaginatzen du gogotsu eta... Oraintxe bertan urduri pizka bat, nago, baina gero ekitaldi hau bukatzen eta gero, gozatzeko eta ondo pasatzeko da eguna, ez? Orain ekitaldia, hasierako ekitaldia, eta gero egunaz disfrutatzeko, guneetatik ibiltzeko, jendearekin egoteko, ez da? Bai, hori da. Ondo, aprobetxatu, ondo pasa, eta animo eta sorte ondenarekin. Eskerrik asko! Eta asteburuan jasotako bestelakoei helduta, festa eta aldarrikapena uztartu dituzte Bartrunka lagunek Amaiurren egin zuzen ere, Amaiurko bataiaren 500. urteurrena gogoratzeko ekitaldi nagusia egin dute, Nafarroa Berri Zaltxa dinamikak antolatuta eta haien arabera, gaurkotasun handiko aldarrikapen bat egiteko baliatu dute, errotik ezberdina izango den buru jabetza eredu bat Joseba Konpains dinamikako kideak egin du atzoko egunaren balorazioa Eguerdiko magazinean. Atzo egindako ekitaldiarekin, gogora ekarri nahi genituen duela 500 urte pasatakoak, azkenean erabateko trascendentzia izan zutelako gertakari horiek gaur eguneko Nafarroaren burujaetza faltan, baina hain zuzen ere guk aldarri hori gaur egunera ekarri nahi genuen, iruditzen zaigulako 21. mendean Euskaldunok, Nafarrok ditugun erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugula burujabetza berreskuratzea. Aldarrikatzen dugu, marko juridiko, erabat burujabea, erabakitzeko ahalmen osoarekin, eta azkenek, independentzia politiko osoa. Hori da hori izan zen atzoko aldarri nagusia. Bada Konpainsek hitzak horrela, berreskuratu ditzagun jarraian atzoko irudiak. Asteburuan jasotakoekin jarraiki, 7 gazteen aurkako epaiketa salatu du Ernaik deitutako manifestazioak Bilbon larunbatean, ez gaituzue geldituko lelopean mobilizatu dira eta gazteentzat bizitza duinak aldarrikatu dituzte ere, alaxi garozen protesta begira. Gaur esan beharra dago, ez gaituztela soilik jazarpenek batzen. Beste edozarren gainetik, bizi baldintza duinen aldeko borroka batzen gaitu. Eta azkenik, gure ezkerrik, sentikorrenak azken aste hauetan, paretak marrazten eta kaleak astintzen aritu zareten gazte guztiei, gazte borrokak merezi duelako. Gora Euskal Herria eske sozialista eta
Duela 2 aste Pasatxo Galder Barrado sortuko militanteak salatu zuen Guardia Zibilak kolaborazio eskaerak egin zizkiora egun horretan bere lagun batek ere. Dei anonimoak jaso zituela adierazi zuen Barbadok eta gaur adierazi dute Sarai Goitia zela deiak jaso zituena Goitiarekiko jazarpena, baina ezen dei anonimo horietara mugatu sortu argitaratutako ohar baten arabera. Goitia etxera iritsi zen egun batean gauzak mugituta ez duela hartu zen, baina ez zioten apurretarik egin. Bestalde egun berean bere autoan olaizioen pintaketa bat egin zioten autoan. Gertakari guzti horiek kasualitatetik gutxi dutela adierazi du Sortuk eta salaketa jarri dute Bilboko Guardiako epaitegian. Sortuk gogor gaitzetsi ditu euskal militanteak pairatzen ari diren polizia jazarpena eta nabarmendu du kontu horiek ez direla iraganeko gauzak. Bestelakoan ehun mugimenduak Euskal Herri osoan libre mugitzaren aldeko lehen burujabetza ekintza egin du mozorturik Afrikatik iritsitako zenbait lagun Irundik Baionako pausaraino eraman dituzte mugaz zeharkatu eta Euskal Herritartasuna eman diete. Uztailaren 4an beste ekintza bat egingo dutela ere aurreratu dute. Erabaki du Afrikatik datozen lagunak ezin direla Euskal Herrian zehar libre ibili. Debeku horrek heriotzara eraman ditu bizi hobe baten bila Afrikatik etorritako hainbat lagun. Ezarpen makabro horren aurrean burujabetza iraultzari hasiera eman dion lehenengo burujabetza ekintza egin dugu gaur. Afrikatik etorritako hainbat lagunei Euskal Errepublikako herritartasun agiria eman eta agiri horrekin Euskal Herrian libre ibiltzeko aukera luzatu. Gainera atzo igandarekin ingurumenaren mundu egunaren edizio berria ospatu zen. Oraingoan ere planeta bakarra izan du goiburu. Planeta hau gure etxe bakarra dela eta gizadiaren erantzunkizuna dela ohartarazteko testuinguru honetan erakundek bat egin dute nazioarteko egunarekin. Nafarroan publiko guztiarentzako dozena batekin antolatu dituzte. Jaurlaritza berriz ingurumen esparru programa diseinatzen ari da aditu talde batekin eta horrexen iragarpena egin du. Ekonomia deskarbonizatu nahi dute 2050 urterako udan Arbeo. Ingurumenaren munduko eguna ingurumenaren divulgaziorako munduko plataformarik handiena da, eta 1973tik mundu osoan milioika pertsonek ospatzen dute ekainaren 5ean. Urtero herrialde ezberdin batek babesten du, eta 2022ko anfitrioia eta antolatzailea Suedia izan da. Planeta bakarra leloa izan da urtengo ingurumen eguneko kanpaina eta hiru krisiren inguruan kontzientziatzea zuen helburu, klimaren berotzea, habitataren galera eta kutsadura. Testuinguru honetan erakundek bat egin duten nazioarteko egunarekin. Nafarroako ingurumen departamentuak dozena bat jarduera antolatu ditu, ekain osoan zehar Foru Erkidegoko hainbat eremutan, natura, fauna eta flora herritarrengana hurbiltzeko. Jaurlaritza berriz datozen urteetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan martxan jarriko diren jasangarritasun politikak definitzeko prozesuan sartuta dago. Herri bezala funtsezkoa dugulako garapen jasangarri bat sustatzea eta indartzea. Jaurlaritza 2030 urterako ingurumen esparru programa diseinatzen ari da arlo askotako 40 adituren laguntzarekin. Ildo horretan Arantxa Tapia ingurumen sailburuak lanketa prozesu horren behin-behineko ondorien berri eman du. Bi helburu nagusi ezarritu Jaurlaritzak datozen hamarkadetarako. 2030 urterako berotegi efektuko gasak 45% murriztea eta 2050 urterako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ekonomia deskarbonizatzea. Konpromiso hau ezin da soilik erakundeena izan, guztiona izan behar da. Eragile sozialak, enpresak, formazio eguneak, zentro teknologikoak eta herritar guztiok izan behar dugu gure buruan erronka honi aurre egiteko helburua. Bestalde Eusko Legebiltzarra ere jasangarritasunerako bidea urratzen ari da, energia kontsuma murriztuz eta ingurumen portaera hobea duten baliobideak eta materialak erabiliz. Egun hauetan panel fotovoltaikoen bidez energia ekoizteko instalazio bat martxan jartzen ari da. Horrela Legebiltzarraren oinarrizko kontsumo elektrikoaren 130 inguru asetuko da.
Kulturarloa jauzi egin da berriz laburmetrai eta bideoklipen Kaustika Jaialdiaren 20. edizioa gaur hasiko da Bilbo Rocken eta igandera bitartean egitarau zabalaz gozatzeko aukera egongo da bertan. Hasier Rabio Kaustika Jaialdiko antolatzailetariko batekin konexioa egin dugu eguerdian eta ekimenaren inguruko xehetasunak eman dizkigu. Esan bezala, astelenetik gaur bertan hasita igandera arte egongo gara Bilbo Rock aretoan, arratsaldero. Eta batez bekaro guk labur metraiak ipintzen dugu guztira 76 lan egongo dira ikusgai eta horretaz gain topaketak, masterclass batzuk, kontzertuak, musika eta denetarik eguko dugu, inor ez da espertuko ederto pasako dugu bai. 578 lan hartu dugu eta bai mundu guztitik datoz, 5 kontinente guztitatik eta esan behar dabe bai aukerak eta lana ez da bakarraza, hilabete batzuk lehenago hasten gara lan guztiak begiratzen, sailkatzen, puntuatzen, eta lana da, lan taldearen txako, lan talde bat horren atzen, claro, eta lana da, baina pozik egiten dugu, zinea maite dugu lehenengo eta behin, eta bai gure publikoa maite dugu, eta orduan gure publikoari alik eta produktorik onena emoten alagintzen. Eta asteleneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan Amuma taldearen urte mugatuak kantuarekin agurtuko zaituztegu horrela gustatuko zaizuelakoan besterik ez duraldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.usatarian ondo izan eta bihar arte.